asteburuan, Oriako limusineko neskak Heredian izan ziren torneo euskalduneko beste lasterketa bat jokatzen. Taldeko 3 neskak kadete mailan lehiatu ziren eta Maia Mondarain torneoko lehen postuan zegoenez liderraren mailotarekin atera zen. Lasterketa sprint batean amaitu eta bertan Maik 4. postua lortu zuen lidertza galduz. Momentu honetan lider Nekane Gomez jarri da Caja Ruraleko txirrindularia. Taldeko beste 2 neskei begira, Naia Gabilondo 33. postuan sailkatu zen, naiz eta ondo ezik egon. Iratea Estarloari dagokionez, 38. postuan sailkatu zen. Irene eta Ana Usabia Gaizpei dagokienez, Ana 3. postuan sailkatu zen eta Irene berriz 5. postuan. Bien artean, 4. postuan Ana Iriarte sailkatu zen Oriako limusineko txirrindulari ohia. Nafarroako talde batean aritzen da orain eta bere afizionatu mailako lehen urte honetan bikainari da. Voy navegando los 7 mares, por el silencio de los desiertos, por el barullo de las ciudades. Dejo un rastro tras de mí, imposible de seguir. Suerte la próxima vez, libre. Time for freedom, libre. Time for freedom, freedom. Nunca pares de correr.